Segunak, Gabok amairu eta txalo beroa.
Egunon arrauntzale guztiok. Bueno ba, hementxe aurkitzen gara 56 Gipuzkoako gizonezkoen txapelketa izango da jokoan minutu batzuk barru. Lehendabizi emakumezkoen 19garrena izango baitugu. 3 txandetan banatuta irtengo dira parte hartuko duten 9 ontziak emakumezkoen mailan eta gizonezkoen mailan ontzi bat gehiago izango dugu. 11 eta 13 minutu inguruan izango dugu marea behera, ondorioz berehala, eta itsasoaren egoera benetan arraunean esaten da bezala, plato izango dugula. Lehen kalea dakizuen bezala, gu gauden kai punta horretatik gertuen izango dena bandera txuria duen kalea izango da, eta ondoren 2., 3. eta 4. kaleak errepidetik nolabait esateko, Zarautz eta Getaria eta Zarautzen arteko errepidetik gertuen dagoen kalea 4. izanik. Berehala hasiera emango zaio, lehen txandan 2 ontzi izango ditugu. Hondarribia eta Zarautz emakumezkoen mailako ontziak izango dira izuzen ere, eta hortxe ikusten dugu Miren Garmendia, Hondarribia ontziko patroi ezaguna, berdez, ohikoa denez, eta berehala ikusiko ditugu Zarauzkoak ere Naikari Osa patroi lanetan izango dutelarik. Ondoren, 2. txanda batean 3 ontzi izango dira. Ibaika, Pasai Donibane San Juan eta Donostiarra. Eta 4. txanda sendo batean, Euskotren Ligako 4 ontzi izango dira. Donostiarra lehen kalitik, Tolosaldea 2.etik, Orio 3.etik, Zumaia 4. kaletik. Iaz txapelduna Donostiarra izan genuen, eta hori errepikatzeko asmoz, irtengo dira seguru gaude Juan Mari Etxabek prestaturikoak. Orain arte test demoralditik gertu testik ez da izan. Behintzat talde guztiak parte hartu duten test estropadarik ez dugu ikusi. Test estropada aipatzen ari garenez, mutrikuko ari buruz ari gara, eta bertan esaterako emakumezkoen mailan ez zuen parte hartu Donosti Arraunek, eta ez da beste batzuk ere. Ontziak berehala izango ditugu irtera hartzeko prest, eta hementxe Gipuzkoako Federazioari esker eta Diputazio eta Eusko Jaurlaritzari esker hemen aurkitzen gara zuen ganatzeko, estropada honetan gertatzen den guztia, zuen ganatzeko asmoz, berehala gizonezkoen txandak ere nola geratu diren jakin eraziko dizuegu. Bestalde gogoratu, aipatu dugu 11 eta 13 minutuetan izango dela marea behera, eta beste dato oso garrantzitsu bat. Kaleak errespetatu beharko dituzte, ezin izango dute ontziak kale batetik bestera joan helmugaratzeko garailean. Oso kontuan izan beharreko datoa, eta horren arrazoia zein den, txanda batzuetan 2 ontzi, 3 ontzi ere irtengo direnez, abantaila handia beste ontziekiko alde handia izan dezakete estropadan zehar beste kale libre hoietara pasata, eta ondorioz berdintasunaren aldarrikapen eta eskatze horretan kalea errespetatzea amaieraraino erabaki dute Federaziotik. Ontziak prestatzen pixkana, eta baita tensioak ere benetako demoraldiari esango nuke gaurkoarekin hasiera emango zaiola, eta hemendik aurrerakoak guztiak balekoak izango dira. Hortxe ikusten ari gara gure Pixeleko lagunek antolatutako, prestatutako beste retransmisio goraipatzeko baterako hortxe, kamera ziaboga pare horretan. Eta hortxe ikusten ditugu 2 ontziak prest, Hondarribia Zarautz eta Hondarribia. Bata lehen kaletik, bestea 3. kaletik. Hondarribia, ondo, besoa luze, Miren Garmendiak. Eta gauza bera Zarautzeko Naikari Osak, bandera txuria lehorretik. Eta hasi zaigu
Denboraldiko lehen estropada emakumezkoen mailan. Hondarribia lehen kaletik, hirugarren kaletik, errepidetik gertuen dagoen kaletik. Zarautzeko ontzia, eta 20 segundoak bete dira, estropada gera ezina da hemendik aurrera ere, balekoa lehen paladatik, behin eta berriz gogoratzen dugun zerbait, eta irtera espero zitekeen moduan, oso parekatua, kontuan izan estropada honetan lege zaharrean, pixeleko lagunak hortxe ditugunez, gertutik eta beste referentzi batzuk ere jasoal izango ditugu, baina zera diot, GPS-erik ez dutela izango ontziek, eta bete beharreko 2778 metroak begiz guk hartutako erreferentziekin aurrera ateratzen ahaleginduko garela badakizue. Azken urteetan komodo xamarrak eta zehatz xamarrak bihurtu bai gara gure retransmisioetan GPS-ak eskaintzen dizkigun aldeak benetan zoragarriak eta zalantzarik gabekoak bai dira. Asko erresten digute gure lana, errestu digute hasierako haiekin konparatuta, 30 urte baina gehiago egin bai ditugu lan honetan eta garai batean traineruak eta 2 traineru horretik 3 agian orain egunenekoen alde hori ere zehaztu dezakegu hainbat estropadetan. Nire burua ez dut aurkeztu, baina hementxe gaurko honi aurre egiteko prest aurtengo denboraldian Gipuzkoako Federazioak eta Euskal Federazioak antolatu dituen beste retransmisio batzuen antzera, Manu Maritxalar nauzue, eta aliginak eta bi egingo ditugu informaziorik zehatz eta interesgarriena zuen ganatzeko. Helburu horrekin jarraituko dugu, 2 minutu igaro dira estropadari hasiera eman zaionetik, eta hasiera txukuna, arraunean oso ondo ikusi ditugu. Gaur gainera ikusi dezakegu prestatzaileen eta talde desberdinen inguruan helburuak eta momentuaren arabera nola ekiten dioten gaurko konpromesuari. Gogoratu hori bai, gaurko emaitzen arabera Euskadiko txapelketak ere hortxe izango ditugula urrengo astean, eta hori ere kontuan izan beharrekoa izango dela alegia. Guazen ikustea, ze palada kopuruan dijoazen bai batak eta bai besteak. Oso luxe ikusten ditugu, oraindik ere martxa hartzeko, 38 palada hartu dizkigu Hondarribiko ontziari, Miren Garmendia patroilanetan daramaten ontzikoei, berehala 2 minutu inguru beharko dituzte lan erdietara iristeko, eta hor bai jasoal izango ditugula referentzi zehatzagoak. Gogoratu hurrengo txandan Ibaika, San Juan eta Donostiarra izango ditugula, eta kaso honetan gainera baita Euskotren Ligako ontziak izango ditugula lehian. Beste liga horretarako referentzi bezala ere eta frogak egiteko ere oso balekoa izan daiteke gaurko estropada hau emakumezkoen Gipuzkoako 19. txapelketa hain zuzen ere. Pixkana, gaurkoan behintzat oraingoz aitzakirik ez dute izango, itsasoaren egoera dela eta ez dela. Zoragarri ikusten bai dugu, estropada eremu hau gainera nahiko exigente izaten da, amuraz, trabeska sartzen bai da olatua markatzen duenean, berak zerbaiten abarituko dute, guk kanpotik baina gehiago, seguru izan, baina behintzat ez dago olako eragozpen handirik sortzen duen olaturik. 4 minutu eta erdi, eta hor jarraitzen dute bere lanean Hondarribiak itxuraz, baina referentziaren arabera ere, tanguluaren araberan izan ditezke ikusten ditugun alde horiek zabalagoak edo estuagoak izatea. Benetan balioko duena epaiek markatuko diguten ziabogako denbora izango da, nahiz eta erreferentzi bezala izango dugun hori, ze estropadak azken
azken lerroa pasatzerakoan galdu edo irabazten dira. Hortxe ikusten ditugu, erekitzen hasi dira Hondarribiakoak pixkana, Zarautzarrak agian zertxo bait estuago, aldeak oso laburrak, Hortxe, ja, Hondarribia, gutxi gora bera, eta behin-behinekoa 5:19, eta 5:22 zabalagoa izan da Zarauztarrena, 5:22, 5:19 guk hartutako behin-behineko denborak, begiz hartutakoak, baina epaileenak jasotzerakoan berehala eskainiko dizkizuegu, alik eta azkarren aurretik Hondarribia, hortan ez dago zalantzarik, eta orain ikusiko dugu, bigarren luze honetan, nola moldatzen diren eta egiari zor, iruditu zait, ziagoa oso polita, eta askar giratu dutela ontzia, gehien bat Hondarribiakoak, Miren Garmendia patroi lanetan daramaten Hondarribiakoak. 3-4 segunduko aldea, nik ikusitakoaren arabera, eta epaileen ingurutik jasotzen dugun balio handiagoa izan dezaken beste erreferentzia. Argituta nago benetan, aitortu behar dut, eta uste dut behin baina gehiagotan aipatuko dudala gaurko retransmisio honetan, itsasoaren egoera, ondo ze polita, hortxe ditugu denborak, 5:16 Hondarribiak jasotako denbora, epaileek hartutako denbora, 5:24 segunduko aldea alegia, guk 3 hartu dizkiegu, epaileek han bertan zeudenez, erreferentzi desiente garbiagoak lortu dituzte, eman dituzte. Hondarribia aurretik ziabogan, 4 segunduko aldea, eta orain ikusi behar, nola moldatzen diren bigarren luze honetan, itxuraz eta ontzia ikusita dronak, zoragarria da, dronak eskaintzen dizkigun ikusteko postal hauek, argazki hauek, eta nabaritzen da, ontziari noiz brankan jotzen dion trabeska, ara, horro ikusi dugu, trabeska datorren olatuska, eta Miren Garmendia, itxuraz zirudiena, baina lan pixka bat gehiago izaten ari da, ontzia, trainerua, xuxen eta orekatua eraman ahal izateko. Mirari osaren lana ere hor ikusi dezakegun, hori ere interesgarria izango bai da, behintzat Hondarribia ikusten dugu ondo moldatzen ari dela, eta denbora polit bat markatu dezaketela. Hondarribiakoak bazen, hortxe ditugu Zarauztarrak, arraukera luze hauek ere, baina antzematen da, nola ontzia eramateko dirudena, baina lan gehiago ematen ari zaien, 33 palada tardian datoz, 8 minutu bete direnean estropadari hasiera eman zaionetik. Eta ikusi behar, Hondarribiakoak alde hori zabaltzea, ala ez, lortzen duten, edota Zarauztarrek, gainera bere etxetik oso gertu daudelako hori izan da, lortzen duten alde hori laburtzea, edo zergatik ez, aurre hartu ahal izatea. Hortxe, Zarauztarrak, baliteke, baina nahiko urruti daude errepidetik, lehen gertuago izan dira, esan nahi dute lurretik, argaitzetatik, errepunpa askorik ez dutela jasoko, alegia 3. kaletik doazela gainera kontuan izan da. Azken metrotan sartuak ditugu, eta ea ze denborak markatzen dituzten, 2 ontzi hauek, azken txampan arraunkera alata guztiz ere desente luxe, daramate, bai batak eta bai besteak, baina suposatzen dut orain ritmoa pixka bat igotze eskatuko diela Miren Garmendiak, 38 eta erdiko palada erritmoan datoz oraindik ere. Hondarribiakoak lehen ere hartu diogun erritmo bera, ondorioz ez dirudi bizitu dutenik. Eta ea, Zarauztarrak zerbait igotzen duten, 34
palada eta erdiko erritmoa hartu diegu oraintxe, lehen 33 eta erdi hortxe datoz, gauza da orain azken txampa honetan sartzerakoan, Hondarribia esango nuke zertxo bait bizitzen ari dela erritmoa, ez? Iruditu egin zaigu ez erritmo iaia berean datoz, agian arraunkera sakonago batekin, denboraldia zeran gaude eta bururik ere ez dute galdu nahiko lan txukun eta test bezala hartuko zutela iruditzen zait, nire Garmendia momentu batzuetan arrauna lema ere aidean daramala ikusten ari gara, ontzia behar bezala orekatuta doalaren adierazle, eta lehia polita ikusten ari gara, ikusi behar, erreferentzi eta aldeak, baina zarauzarrak ere oso lan polita, Naikari osaren neskak ere eusten ari zaiote alamoduan, Hondarribia eta guztiz ere izango da aurretik sartzea lortuko duena, baina egian espero zitekena, baina alde laburragoarekin, ja! Zarautzek amaitu du bere lana, barkatu Hondarribiak eta ja, baita Zarautzek ere. Bueno, 12 inguruko denbora markatu dute, guazen etxoitea epaileak ze referentzi ematen diguten etxoitea, baina, bueno, lan txukuna egiten ikusi ditugu, bururi galdu gabe, denboraldi hasieran espero ditekeen eta suposatzen den moduan. Gipuzkoako emakumezkoen 19. Txapelketa jada jokoan, marea oraintxe bertan, marea behera, eta urrengo txandakoak prestatzen hasiko zaizkigu Ibaika, lehen kaletik San Juan, Pasai denean bigarrenetik eta Donostiarra 3. kaletik izango ditugularik, goikoak diren 2778 metroak bete ahal izateko. Urrengo txandarako gure kronometroak eta gure tresneriak prestatu, eta berehala eskeniko dizkizuegu epaileek eman bezain pronto denbora behin-behinekoak, alegiaz estropada amaitu arte eta balekoak direla adierazi arte, ez dira balioko, ez dute garrantzirik izango. 11, 13, 18, Hondarribiak markatu duen denbora, 11, 18, 13, Zarauztarrek markaturikoa. 5 segunduko aldea elkarren artean, eta bueno, Ziabogan ikusi dugu aldeak ere hortxe zeudela, eta bigarren luzean ondo moldatu dira bai, Zarauztarrak eta lortu dute aldea hori behintzat ez areagotzea. Errepikapena ikusten ari zarete, ez da zalantzarik izan, bideo finisharen beharrik ez da izan, bueno, behintzat alde hortatik lasai hasiera eman zaiola esan dezakegu lehen txanda honei. Lan polita egin dute lehen txandako 2 ontziak, eta ondorengo txandakoak berehala izango ditugu. Ibaika, Pasai Donibane eta Donostiarra. Hasieratik ikusi dugu parekotasun handia marra zegoela, ez da alderik lortu ez bata eta ez bestearen alde hasierako txampa horretan, eta lehen da biziko luzen pixkana alde pixka bat, 4 segunduko aldeak kendu diete Hondarribiako ontziko neskek, Miren Garmendia patroi lanetan daramaten neskek Zarauztarrei, baina eta Ziaboga ere oso txukunak eman ondoren, bigarren luzean eutsi egin diete Zarauztarrak, eta nik uste dut gustora egoteko moduko estropada egin dutela Naikari osa patroi lanetan eraman dutela. Berehala bigarren txanda, Ibaika, San Juan eta Donostiarra izango ditugu lehian.
Bueno eguraldia lagun ikusten ari zaretenez, azken astean pasa ditugun beroak behintzat gaurkoan errespetatu dituzte eta eguzkiak bere lana eginez, berotu egiten ditu inguruak, baina nik uste dut gaurkoan haizeak sortzen duen eta ditugun gradoak kontuan izan da, eskertzekoa dela, neurri handi batean eta lanerako ez diela arraunlariei arazo gehiegi sortuko. Arautegiak markatzen duen bezala, irtera hartu baina 5 minutu lehenago jada hortxe ditugu txanda hontan parte hartuko duten ontziak epailen aginduetara eta berehala abante eman, ez da txakeldu eta bigarren txandari hasiera emango zaio Ibaika, Pasai Donibane eta Donostiarra Leian. San Juandarrako orabantean ikusten ditugu jada, ez da txartzea hartzeko aleginean berehala Leida Valderrama ikusiko dugu. Zorrotzari dira, epailearen aginduak etxoiten. Eta ikusi behar, txanda lehengo txanda bezain parekatua doan, behintzat Ibaika eta Pasa eta Donostiarra goi mailan Euskotren Ligan aritutako ontziak ditugu. Lehengo demoratian Donostiarrak bere mailarik onena Ligaren eta Donostiako estropadaren inguru horretan eman zuen. Aurten itxuraz ontzia sendotu eta goizago hasi ahal izan dira egin beharreko bloke lan hori egiten eta estropada hau test bezala ere iruditzen zait eta bakoitza non dagoen ikusi ahal izateko baliagarri izan daitekela. Ibaikakoak ere hortxe ikusten ditugu, apal, gainera taldeko prestatzailearekin hitz egin ahal izan dugu Iñaki Mendizabalekin. Eta nahiko pozik dagoela eta ikusi nahien, gauzak nola dijoazen. Eta San Juandarrak, igo berriak gara, eta urduritasun pixka batekin, baina gogotxo. Hortxe, hiru ontziak prest, epaileen aginduak etxoiten, bandera... Lehorreko epaileak orain bai bandera txuria, baita urekoak ere bandera txuria, eta... Hasi zaigu, bigarren txandan. Ibaika lehen kaletik, San Juan hirugarretik, Donostiarra laugarren kaletik, eta bandera txuriak goian jarraitzen du, 20 segunduak estropadak ere ezina dela markatzen dituen 20 segundoiek noiz igaroko, oraintxe bete dira 20 segunduak, eta esan bezala estropadak ere ezina dugu. Ondo atera dira eta gogotsu. Mendizabalek prestaturikoak 57 paladako erritmoan, ez da erokeri bat, baina txispa pixka batekin irten dira San Juandarrak ere 54 palada inguru horretan, eta Donostiarra zertxo bait gehiago, 58 palada hartu behi dizkiegu. Hasierarako ez da erritmo ikaragarria, baina ze momentutan gauden eta egutegiak markatzen ditu egunetan gauden ikusita, oraindik ere desente gora egingo dituzte guzti horiek. Bigarren txanda, 2768 metro bete beharko dituzte txanda honetan ari diren 3 ontziak, gogoratu, kalea errespetatu beharrean direla, alegia helmugaratu ezin dutela nahi duten kaletik, eta ikusi behar, arraunkera sendoa ikusten diegu bai 3 taldeei, eta ikusiko dugu estropada aurrera jonala nola moldatzen doazen. Donostiarrak Nikole Maroño patroi lanetan daramate, Leida Valderrama San Juandarrak eta Inge Ugarte errenderiakoak, Ibaikako horeretako taldekoak. Iruditzen zait
azken denboraldiak eta taldeen egoerak eta ikusita oso txanda politak eta ikuskizuna eta borroka eman dezaketen, eginerazi dezaketen txandak geratu direla 3 jokatu beharko dituzten 3 txanda hauetan. Gure referentzitik ez dugu ikusten olako alde nabarmenik, alde bakarra batek lehen kaletik, besteak 3garrenetik, Ibaika eta San Juan, eta hor dagoen tarte hori zabalagoa, ohikoa baino zabalagoa dela, baina beste referentzirik lortzea zaila, eta gainera iruditzen zaitia ezinezkoa, segure pixeleko lagunek eskenitako hor ikusten ari garen referentzi horrekin, parekotasun handi xamarra dagoelaren itxura hartzen diogu gaurkoan Getarian dagoen itsasoaren egoera honi. Getaria eta aipatu behar dugu, eta baita gero gizonezkoen estropadan parte hartuko dutelarik oso lan polita egiten ari dira azken urte hauetan, eta haizu, 50 urte bete dituela ere Getariako arraun elkarteak, eta ospatu beharrekoa, goraipatu beharrekoa, herri polita baina txikia, apala, baina arraunerako zaletasun ikaragarria duena, eta bere emaitzak goraipatu behar ditugu. Gehien bat hori kontuan izan da, ezta? Herritarrez neurri haundi batean osaturiko traineru bat eta hitz egiten ari garena. Esperantza, hain zuzen ere. Bueno, 3 minutu eta erdi bete dira, gogoratu 5:16 izan dela Hondarribiak markatu duen denbora lehen luze horretan, eta hori izango dugu. Begitik jotako eta kontrolatu, kontuan izan beharreko erreferentzia. Marea behera, orain dela oso minutu gutxi izan da. 11 eta 13 minutu inguruan. Eta ikusi behar. San Juan darren barkatu prestatzailearekin ere izan gara, eta urduritasun pixka bat bazegoela, liga berri batean lehiatu beharko bai dute, eta guzti horrek bere eragina izan dezakela, talde gaztea, gogotsu dagoena, eta horrek ere izaten du bere eragina, on edo txarrerako. Onerako izatea espero dugu bai San Juan darrena eta baita beste taldeena ere. Iñaki Mendizabalek bestalde esan digu, Ibaikako prestatzaileak, taldea gaztetu egin dela, igo dituen arraunlariak kontuan izan da, eta ere izango du bere eragina erekitzen hasiak ditugu, eta ea goitik jasotzen dugun referentzi horrekin, San Juan darrak aurretik, eta denbora nahiko antzeko Hondarribiak markatutakoarekin, eta bigarren posturako gauzak oso parekatuak. Iruditu zaite daudela Ibaika, Donostiarra eta Ibaikaren artean. Argi ikusi dugun bakarra zera da San Juan darrak aurretik sartu direla. Ea denborak berehala eskaintzen dizkizu egun. San Juan, 5:14. Donostiarra, 5:17. Lehiak berean jarraitzen du, beran eskainiko dizkizuegu denborak, Sagondarrak aurretik, eta 3-4 bat segundo kentzen dizkiotelarik Ibaika eta Donostiarrari. Lehengo txandan ikusi dugu, alde pixka bat bazegoela lehen luze eta bigarren luzearen artean, hortxe ditugu denborak, bai, 5:14 San Juan darrek markatu duten denbora, Kaiarribak barkatu, bai, 5:17 eta 5:18
Ibaikak markatu duena, ondorioz, 3 segundo eta 4 segundora San Juan Darrekiko Donostiarra, bigarren postuan, eta Ibaika, 3. postuan, eta San Juan Darrak, segundo pare batean edo lortu dute Hondarribiak markatutako denbora hori hobetzea. Zen ikustea, bigarren luze honetan nola moldatzen diren bai batak eta bai besteak, baina nik esako nuke San Juan Darrak nagusitasun hori, lehen postu hori eusten. Ari direla, eta ondo sentitzen ari direla estropada buru bezala, heldutasun bat erakutziz. Erritmoari dagokionez 36 paraterrian datoz, erritmoa gehiegi igo gabe. 7 minutu terdi estropadari zera eman zaionetik, eta bigarren eta 3. postuan dijoazen bi ontzien artean parekotasun handi xamarra, naiz eta agian Donostiarrak ziabogan zeraman abantaiatxo horrei eusten ari zaieten. Nik uste dut prestatzaile guztiek jarritako helburua bera izango zela, bere arraunkeran, bere esfortzuan kontzentratzea, murgiltzea, ez ritmoetan gehiegi erotzeaz, hori ere iritsiko da bere garailean, baina orain egin beharreko lana blokea eta ontziak, orekatuak eramatea izaten da lehen helburua, kanpoan gertatzen direnak zertxo bait alde batera utzita. San Juan Darrak oso lan polita egiten ari dira, eta pixkana, nik uste dut aldea zertxo bait areagotzea lortzen ari direla Lerroxak. Hogeita mazazpi paladan San Juan Darrak, eta aldea zertxo bait zabaltzea lortzen ari direla esango nuke. 3 eta 4 segundo kotzen zizkieten ziabogan Donostiarra eta Ibaikari, eta nik uste dut zertxo bait zabaltzea lortu dutela. Norabidearekin ez dakit, arazo txoren bat ezote duten Ibaikakoak, baina ez daramate, beste bi ontziek daramaten norabide berbera, ez dakit, namuraz sartzen den olatuska horrei etekina atera nahiean zertxo baita zote duten hartu itxazabalerako norabidea, ondoren barrurako datorren amurazko olatu horrei etekina atera nahiean, bai, orain baina nola bait zuzendu dute Madalen ontzia, eta azken metroetan sartzen ari gara, 10 minutu bete bai dira bigarren txandonai hasiera eman zaionetik. San Juan Darrak aurretik, Donostiarrak hortxe jarraitzen dute, traineru bateko aldea edo galtzen dutela, eta Ibaikakoak dira bigarren luzentan zertxo bait atzerago geratu direnak. Erritmo oraintxe itxuraz igoko dute prestatzaileek baimena eman da. San Juan Darrak ez dute igo, 38 paladan hortxe ikusten ditugu. Donostiarra bigarren postuan datozen Donostiarra Kaiarriba taldekoak, hauek ere erritmoa ia igo gabe, eta Ibaikakoak zertxo bait atzerago geratu dira bigarren luze honetan. 37 palada tardiko erritmoan datozelarik. Goazen ikustea, ja! Hortxe San Juan Darrak amaitu dituzte bere lanak, aldea zertxo bait zabaltzea, ja! Lortu dute bigarren eta hirugarren postuetan sailkatutako Donostiarra, eta ja! Madalen horeretako ontziarekiko 11-7. 11-7 behin-behineko denbora, berriro ere gogoratu. San Juan Darrak markatutako denbora eta Hondarribiak markatutako denbora hori hobetzea lortu dute.
13 denbora markatu baitute Hondarribiakoak. 6 segundotan hobetu dute denbora hori, eta, bueno, behin-behineko sailkapenean, berak izango genituzke. Lehen da biziko postu horretan, baina gogoratu oraindik ere beste txanda bat jokatu behar dela, eta beste txanda horretan Donostiarraun, Tolosaldea Orio eta Zumaia. San Juan, 11-0-6, Donostiarra 11-14, eta Ibaika 11-22. Bueno, geroko konfirmazioaren sai, 11 minutu eta 7 segunduko aldea dute bendizugun denbora berbera. San Juandarrek markaturikoa, gaurko denborarik onena alegia, hortxe, 11-7. 10, ondoren Kaiarriba Donostiarra 11-14, eta Ibaikak 11-22 denbora markatu dute. Eta, bueno, urrengo txandaren zai geratzen garen honetan, San Juandarrak dira, orain arteko denborarik onena markatzea lortu dutenak, Hondarribikoen denbora 6 segundotan hobetu dutelarik. Kezka pixka bat bazuen, San Juandarren prestatzea, emakumezkoen prestatzaileak, eta usiatu dituela iruditzen zait, gustora egongo da gizona. Irteera oso parekatua ikusi dugu, helburua ontzia behar bezala parekatua eta behar bezala eramatea izan da, eta lehen txanda horri eutsi egin diote parekotasun handiarekin. San Juandarrak arraunkera sakona, hortxe ikusten dugun moduan, eta luzea pixkana aurrera joan ala, aldea kentzea, segundoak aurkariei sartzea lortu dute. Lehengo txandan ikusi ditugun aldeak gutxi gora bera errepikatuz, 3-4 segundu kendu dizkiete lehen luze honetan. San Juandarrak kanpoalde horretan haitze pixka bat dagoela ere ikusten da aurrean kanpoko boia horiek dituzten bandera horiek nola astintzen diren ikusita. Hortxe San Juandarrak aurretik, bai. Zertxo bait gehiago ereki dira San Juandarrak Donostiarrak baino, Ibaikakoak Donostiarren pare, baina San Juandarrak lehen da bizikoak puntu horretan, 3-4 segunduko aldeak kendu dietelarik, Donostiarrako segundotxoren bat kendu diete, eta aleginak egin ditu, bai, Nikole Maroñok, baina San Juandarrak bururi galdu gabe, alde horrei eutxi, eta pixkana areagotzea lortu dute, bere lanean murgilduta, eskarmentua eta prestakuntza behar bezalakoa dela frogatuz, eta hortxe ikusten ari gara helmugaratzea, erosotasun, kotxarteko erosotasun batekin, ziabogan zeramaten aldea zabalduz. Donostiarrak ere emaitu ditu hortxe bere lanak, kareak errespetatu, zarazorik gabe alde hortatik behintzat, amaieran 7 segundu kendu dizkiete San Juandarrek Donostiarrei, San Juanko Batelerek, eta 15 izan dira Ibaikakoak galdutako segundoak. Jende gero eta gehiago pilatzen ari zaigu inguru honetan, eguraldia horretarako bai dago. Eta gogoratu, urrengo txandan irtengo diren ontziak, lehengo urteko ligan ontzi sendoenetarikoak izan diren Donostiarra honek, horrez dago inolako zalantzarik, ze guztia irabazi baitzuten. Tolosaldea izango dugu bigarrenetik, Orio hirugarrenetik, eta Zumaia laugarren kaletik.
oraindik ere satxu baita atzeratuko da txanda honen azera. Montzi batzuk ere hurbildu dira estropada jarraitzea. Eta ez dugu berri bezala aipatuko, ze aipatu genuen demoraldi amaieran, baina Donostia Arraunen patroi lanetan gaurkoan patroi historiko bat ikusiko dugu, ondarrutarra bera. Nagore Osoro, Donostiako estropada irabazitako emakumea, neska, eta Juan Mari Etxabek lehengo urte amaieran zuen patroi titularrak jarraituko zuela jakinda, hartu beharreko erabakiak hartu eta ondarrutarrarekin adostu zuen aurtengo demoraldian lanean Donostia Arraun talde sendoan aritzea. Tolosaldea izango dugu bigarren kaletik, eta Nerea Perezek ere ederki daki zer den Donostiako estropada irabaztea. San Juango Bateleren patroi izandakoa bai dugu, baita beste talde batzuetan ere ondoren aritu da, baina Donostiako bandera San Juandarrekin lortu zuen Tolosarra den Nerea Perez eta Tolosaldeko ontzian patroi izango duguna. Maider Etxaniz izango dugu Orioko ontziko patroia, eta Amane Jimenez Zumaiako Telmo de Uno ontzikoa, hain zuzen ere. Egu Malekoiaren ertzean gaude, irteeratan muga puntu horretatik gertu xamar, erreferentzeriak ahalik eta hobekien jaso ahal izateko helburu dugularik, baina ikusten ari gara Malekoi honetan jende ugari, elkartu dela. Arraunzaleak gogotsu daude jakina, lehen denboraldiari hasiera eman, eta lehen mugimendu hauek jarraitu, ikusi eta gozatu ahal izateko. Gipuzkoako emakumezkoen txapelketako 3. txandari hasiera emango zaio une batetik bestera. Lau estatxak aldertu dituzte, Orioko ontziagian zertxo baita abante, bai, listo, hortxe ikusi dugu. Lau patroiak besoa luze, lehorreko paileak bandera txuria noiz txatuko. Hortxe bandera txuria. Ja! Hasi zaigu, 3. eta emakumezkoen txapelketako azken txanda. Bueno, ritmoi dagokionez, ritmo asko, ja, 20 segunduak bete dira, ritmorik biziena momentuan Tolosaldea, oriotarrak ere pixkana igotzen joan dira erritmoa, eta momentuan gauzak ezin parekatuago. Bueno, Donosti Arraunek oraindik ere 40 paladatik gorako erritmo horrei eutsi egiten dio, 39 palada Tolosaldeak, hori tarrak ere arraunkera luzea, eta ia 40 paladako erritmoa ere hartu diegu, eta Zumaiarrak 4. kale horretatik 39 palada eta erdiko ritmoan ari dira.
gogoratu zaindu beharreko denbora San Juan Darrek markatutako 11 minutu 7 segundo eta 10 euneneko horiek ditugula. Eta logika ez dakit ezan diteken. Baina, bueno, batzuen eta besteen azken denboraldiak eta ditugun referentziak kontuan izan da, denbora hori hobetu beharko lukete txanda honetan ari diren ia talde guztiak. Edo talde guztiak. Hemen ere ikusi behar prestatzaile bakoitzak ze helbururekin ekin dion aurtengo Gipuzkoako txapelketa honi. Gogoratu azken 2 urteetan emakumezko maila honetan Donostiarraun izan dugula garaile eta orotara 3 aldiz lortu dutela jokatu diren 18 horietatik Gipuzkoako txapeldun izatea eta ranking horretan hori horekin berdindu ditugu eta bere aurretik San Juan Darrak bakarrik daude 4 aldiz lortu dutelarik Gipuzkoako txapeldun izatea. 2021, 2024 eta 2025 lortu bai dute Donostiarraunekoak Gipuzkoako txapeldun izatea. Hortxe ditugu bere lanean erabat murgilduta, 3. minutura iritsi gara, eta ez dirudi, ez dago, alde nabarmenegirik. 34 parada eta erdiko erritmoa hartu berri diegu Donosti Arraunekoei. Badakit, prestatzaileak jarritako lanetariko bat horixe dela, erritmoan erotu gabe ontzi abiaduran eramatea, arraunkera sakonduz eta sendotuz. Tolosaldeak ere izan ditu, gora beratxo batzuk, baja batzuk, beste batzuk erakartza ere lortu dute, eta helburua gutxienez iazko maila hori errepikatzea du Erostarbek markatutako taldeak 29 palada hartu dizkigu Tolosaldekoei, eta 5 minutu eta 14 segundo izan dira Ziaboga puntu horretan markatutako izan da denborarik onena, San Juan Darrak markaturikoa, eta minutu bat inguru horretan egon beharko lirakete txanda honetan ari diren ontziak. Gurutze gorrien parean zare galdezue. Zero karian zartzen izazte. Donostiarraun agian izan diteke zertxo bete aurretik dugun ontzia, baina iruditzen zait Tolosaldea ere oso lantxukun egiten ari dela, eta gauza ez du xamarrek ongo direla. Espero zen moduan 3. emakumezkoen txanda honetan. Gipuzkoako 19. emakumezkoen txapelduna nor izango? 5 minutu bete dira. 5:14 San Juan Darrak markatutako denbora. Hortxe, arraun, bai. Ja, arraun. Denbora betuz, ja. Denbora parekatuz Tolosaldea. Tolosaldeak San Juan Darren denbora barkatu, Oriok, ja, gainditu egin du. Eta Zumaia, erek egin dira gehiago Oriotarrak eta Zumaiarrak oraindik ere gehiago, lehen eta bigarren galetik joan diren ontziekin alderatuta. Nik esango nuke, eta begiz eta kontu erabatedekoa eta adierazi ondoren, Donostiarraun eta Tolosaldeak lortu dutela San Juan Darren denbora hori, Ziabogako denbora hori, hobetzea. Eta orain, beste estropada bateri ekingo diote, koazen ba. Donostiarraunak 5:09, Tolosaldea 5:11, Orio 5:19, Zumaia 5:24.
Bueno, denborarik onena, orain arteko denborarik onena, ez dugu ezin esan ezustekoa denik, 5-9 denborarekin Donostia Arraunek markatu du denborarik onena, eta 5-11 bigarren denborarik onena, 2 segundo izan dira Donostia Arraun eta Tolosaldearen artean, eta, biak lortu dute, San Juan Darrek markatutako 5 minutu eta 14 segunduko denbora hori hobetzea, eta, ondoren ikusten dugu hirugarren denborarik onena Oriok markatu duela, 10 segundo gehiago behar izan dituzte Donostia Arraunekoak baino, eta 5:24 denborarekin, laugarren denbora txanda honetan, Zumaiarrek markatu dutena 15 segundo gehiago behar izan dituztelarik Donosti Arraunekoak baino. Baina oraindik ere metro desente falta dituzte, eta bigarren luze honetan ikusi beharko dugu, ze talde diren hobekien moldatzen direnak, eta aldeak areagotzea, zabaltzea edo laburtzea lortze ote duten, amuraz sartzen den olatuska hori ikusita, eta behintzat erreferentzia hau ikusita, mugimendua ikusi dugu, eta anguloak ere oso kontuan izan behar dira, baina Tolosaldea mune batez iruditu zaigu Donostia Arraunen parean edo aurretik izan zitekeela, guazen hurbiltzen diren neurrian referentzia horiek garbiagoak izango dira, eta aurreratu ezakegon estropada burua nor den, aldeak behintzat ziabogan laburrak izan dira, 2 segundo, 3 segundo bezarik ez Donostia Arraun barkatu, eta Tolosaldearen artean, lehengo urtean gogoratu, Tolosaldekoen bigarren luzeak oso kontuan izateko modukoak zirela, eta hemen amura sartzen den olatu horrekin, ez dirudi, horremesteko etekin ateratzeko moduko itsasoa dagoenik, baina hemen uretan frogatu beharrekoak, eta borrokak behintzat berean jarraitzen duela, esango nuke, eta ez dut uste gehiagi arriesgatzea denik, baina agian Tolosaldea izan ditekela, estropada buruan dugun ontzia. Bueno, aurrera doa estropada, eta ez dakit, lehen ez usteko ezote dugun izango estropada honetan, Tolosaldea oso lan polita egiten ari dela, esango bainuke. Lehen postu horretarako agian pentsa zitekena, baina borroka gehiago ikusten ari gara. Nagore osoro txuri urdinez jantzita, Ondarruko patroia, eta Tolosaldea nik uste dut aurretik datorrela. Donostia Arraunekoak aleginak eta bi egingo dituzte, seguru nago. Ozen ikustea, erritmoi dagokionez ze alde egon diteken bata eta besteen artean. 35 paladako erritmoa Donostia Arraunekoek dakartena. Palada eta erdi, 2 palada gehiagoko erritmoan Tolosaldea. Lehen aipatu dugu, lehen estropada maitzat bideo finixearen beharrik ez dela izan, eta honetan ez dirudi behar hori ere izango denik, eta Donostia Arraun izan ditekela 3. urtez jarraian Gipuzkoako txapelketa lau guztira lortzen duten taldea. Hortxe, bai, aldeak zirudiena baina zabalagoak, eta ja! 50-49 behin-behineko denbora. Tolosaldea, ja! 9 segundo gehiago
behar izan dituzte 11-9 denbora, behin-behineko denborak, guk esku sartutakoak. Oriotarrak 3. postuan txandari dagokionez, ja. Eta 11-22. Donostia Arraunekoak baina 22-23 segundo gehiago behar izan dituzte. Ja, eta Zumaiarrak ere 11-23 segunduko behin-behineko denbora. Eta 4. postuan zailkatu dira txandari dagokionez. Donostia Arraunek lehen postua, Tolosaldeak 2. Orio 3. Kaleak joan diren orden berean amaitu da estropada. Eta nik esango nuke 11 minututik bera denbora markatu duten bakarrak Donostia Arraunekoak. 10:59. Tolosaldea 11:09. Orio 11:22. Eta Zumaia 11:23. Beraz, Gipuzkoako txapelduna Donosti Arraunlaguna. Zorionak. Bueno, Gipuzkoako txapeldun 3. urtez jarraian hortxe ikusten ari zareten elkar besarkatuta, elkar zoriontzen ari diren, ez ustekorik ez da izan, Donosti Arrauneko taldekoak. Eta hortxe dituzu denborak, Donostia Arraunek aipatu ezela 59-62, Tolosaldeak 10 segundo gehiago behar izan ditugu, 11:9. Oriok 11:22, 23 segundo gehiago, eta 23 segundo gehiago behar izan dituztenak. Zumaiarrak izan dira 11:23ko denbora markatu dutelarik. 3. urtez jarraian, 4. aldiz historian, eta aurtengo 19. emakumezkoen Gipuzkoako txapelketa, azken 2 urteetan gertatu den modu berean, Donostiara joan gora, Donostia Arraunek erakutsi duen sendotasuna ikusita. Espero zitekeen moduan irteera oso parekatua, eta bere trebeziak eta bere ahalmenak erakutsi beharrean izan dira aurkarien maila ikusita. Ziabogan gauzak desente parekatuta zeuden Donostia Arraun eta Tolosaldearen artean. Zertu baitatxeago eta Ziabogan ere denbora pixka bat gehiago galdu dute Donostia Arraunek eta Tolosaldeak, baino Orio eta Zumaiak. Luze aurrera joan ala eta paladaz palada, metros metro joan dira aldetxo hori sendotzen. Ziabogako lanak txukunak izan dira, esan bezala, hobekien moldatu direnak hainbatetan ohiko izaten den moduan. Aurretik zijoazen ontziak, horrek eskaintzen duen lasaitasuna edo kontuan izan da. Hortxe ikusten ditugu. Ziaboga eman ondoren, hasiera batean oso parekatuak, eta momenturen batean ere iruditu zaigu, urrutitik eta esan dizuegu GPS-arekin datu zehatzak ez jasotzeak batzuetan olakoak ere ekartzen dituela, baina Nagore osorok ondo eraman du eta sendo jabetu da ontziaren ontziaren lemaz, eta Gipuzkoako txapelketa eskuratzea lortu du Tolosaldeari 10 segunduko aldea kenduta. Garaipen sendoa eta baieztatu egin dira egon zitezkeen zalantzak, eta baieztatu ere
pronostikoak. Bueno, bat arte txiki bat egingo dugu, 12-etatik aurrera izango bai ditugu gizonezkoen estropadak, eta iruditzen baldin zaizue, tartetxo hau agurtu edo utzi, baino lehen gogoratuko dizugu ontziak nola itengo diren. Gipuzkoako 56. Gizonezkoen txapelketa izango dugu, Mutriku, San Pedro eta Ibaika. Lehen txandan Lapurdi, Pasai Doni Bane San Juan, Zumaia eta Zarautz bigarrenean, eta hirugarren txandan Orio, Getaria, Kaiarriba eta Hondarribia, guzti hori 12-etatik aurrera. Gainero gora eta bandera zintzen. Baliozko irtera mantzaio, txanda honei, eta euskibor kaletik Mutriku, hirugarren kaletik San Pedro eta laugarren kaletik Ibaika. Haben ibibidea, iruziago bat ala guze. Bueno ba, hementxe gara, ziztuan hasi eraman diotena. Gizonezkoen estropadari, bai, 56. Gipuzkoako txapelketa, irteeran estainolako arazorik izan, eta jada lanean ditugu, txanda honetan, Mutrikulen kaletik San Pedro eta Ibaika. Mutrikuko ontzian Ekaitz Itza patroi lanetan, Iñaki Berau San Pedron eta Ander Erkondo Horeretako Ibaikako ontzian. Gogoratu hurrengo txandan Lapurdi, Pasai Doni Bane Zumaia eta Zarautz izango ditugula, eta hirugarren txandan Orio, Getaria, etxeko taldea Donostiarra eta Hondarribia. Historialak begiratuta gerosiago dato batzuk emango dizkizuegu. Gogoratzea eta kontuan izatea merezi duten erreferentziak, besteek eginikoak eta lortutakoak bere meritua bai dute gure iritzia palean.
Balen txanda honetan, gauzak desente parekatuak ikusten ditugu. Pozgarria da Mutrikuko ontzia berrirore aurten ere guretan ikustea. Zerezurrak dirudi, horren talde marinela izan da, historiola begiratuta arazo desente izan dituztela urte batzuetan ontzia trainerua osatu ahal izateko. Ez da zalantzan jartzerik bere arraunerako saletasuna, baina inguruan beste talde batzuk ere izateak eta olako eraginak izaten dituzte, baina herriko taldekoak tajuz, buru belarri, urtero bere estropadak ere antolatuz, bai demoraldi hasieran lehen aipatu dizuegun test estropada horretan ikusi bezala gogoratu aurten Mutrikun lehiatutako estropada horretan oriotarrak lortu zutela garaipena, azken urteetan Donostiarra dominatzaile izan den estropada honetan, 26-54 denborarekin 11 segundora Donostiarra geratu zen, eta 3. postuan Getaria. Eta gainera Donostiarragandik segundu eskaz batera Hondarribia 4. postuan zelkatu zelarik, 19 segundora gaurko 3. txandan arituko diren ontziak. Gogoratu 5.556 metroko eremuan izango ditugula, alegia lau luze, 3 ziaboga, eta ikusi behar, zer referentzi eskaintzen dizkiguten metroak betetzen doazen aina. San Pedroko moreak ere mugimendu batzuk izan dituzte. Eta Ibaikak ere kosta egite zaio. Ontzia errepikatzea, urtea joan, urtea etorri, bloke hori sendotzea, alegia. Kasu honetan ere inguruan talde oso sendoak izaten du bai, bere eragina naiz eta badakigu bai, bertakoak izanik udaletxeak eta gehiago laguntzen ahalegintzen dela, naiz eta beti gehiago lagundu diteke, hemen inork ez zela pentsa gu beste inorren lana gozatzeko etorri garenik. Hortxe ziabogan, San Pedro Tarraketa ikusi ditugu, parekotasun polita, iruditu zaite San Pedro eta Ibaikaren artean. Barkatu, Mutriku eta San Pedroren artean Ibaika zertxo bait atzerago ikusi behin dugu. Eta berehala eskainiko dizkizugu denbora, lehen ziabogako denborak. Parekatu eta borrokatu ikusten ikusi dugu lehen luze horretan. Madalmekoak, San Pedro Tarrak. Eta Mutrikukoak ere lehia berean txanda honetan 3 ontzi. Eta parekotasuna, oraingoz behintzat, lehendabiziko posturako. Ander, Rekondo une batez ikusi dugu, baita Iñaki Berou, San Pedroko patroia. Arrasotxeren bat badago denborekin. Ziabogako denbora horiekin. Guk eskuz ez ditugu hartu, bestela eskainiko genizkizuen. Baina hortarako denbora ere ez dugu izan kronometroak martxan jartzeko lehen txanda honetan. Zuztean harrapatu gaituztela aitortu behar dugu. Lehendabiziko ziabogaren denborak, Mutriku 5:15. Eta San Pedro eta Ibaika 5:11.
ez dakit entzun ahal izan duzuen, baina hortxe referentziak, parekotasuna, bai, lehen da biziko postu horretarako, aipatu bezala San Pedro Ibaika eta San Pedroen artean, 5 minutu eta 11 segunduko denbora markatu eman diete, bai diete bilei, eta Mutrikuk 4 segundo gehiago behar izan ditu, 3. postuan sailkatuz. Hala, gure pixeleko lagunak zurbili dira, nik uste dut lehenago giratu dutela, ze hori da azken finean balio duen referentzia, ez brankak noiz pasatzen duen balizaren lerroa, baizik eta ontzia, noiz erabat parekatzen den lan erdi horretan balizarekiko, ezta? Noiz gurutzatzen den, hobe esan da, zehatzago esan da. Eta San Pedrok nik uste dut lehenago gurutzatzea lortu duela Ibaikakoek. Baina aldeak ere ez direla izan bat ere nabarmenak, ikaragarriak, eta bestalde denbora horiek erreferentzi bezala balio dutela, besterik ez, hemen balio duen denbora bakarra, zera da, helmugan ontziek markatuko dutenak. Lehen aipatu bat dugu, jende gero eta gehiago hurbiltzen ari zela kokagune honen ingurura, orain zer esango dugu, oraindik ere, ikusmin gehien sortzen duten taldeak bai ditugu hemendik aurrera arituko direnak, guztien errespetoarekin jakina, eta pentsat ikusten ari gara bai, txanda honetan ere, lehia polit bat, oraingoz behintzat, baina kontuan izan, oraindik ere beste 2 luze eta erdi bete beharko dituztela lanean ditugun taldeak. Eta tarte hau aprobetxatu dezakegu, gainbegiratua emateko, ezta? Gipuzkoako txapelketaren zenbakiei eta datuai. Besteak beste, esan behar dugu, Hondarribiak 15 aldiz lortu duela Gipuzkoako txapeldun izatea, Oriotarrak 13 alditan lortu duten bitartean. Gertueneko azken urteak ikusita, esan dezakegu, iaz Oriok lortu zuela garaipena 2019tik lortu gabe zegoen garaipena, baina oso kontuan izateko moduko beste dato bat ere badugu. 2008tik 2024, alegia 4 urtetan jarraian Hondarribiak lortu zuela Gipuzkoako txapeldun izatea, eta hori ere iruditzen zait badala kontuan hartu diteken zenbakia. Bestea, 2010tik aurrera, txapelketa guztiak Hondarribia eta Orioren urtean banatu dituztela. Hondarribiak 11, Oriok 5, hain zuzen ere, eta 2017tik jokatutako 9 txapelketetan, Donostiarra 2. edo 3. postuan sailkatu dela. Guztietan. Zilarra 5 alditan, brontzea 4. Eta hemen borroka, berean, jarraitzen duela esan dezakegu, baina orain, errepikapenak zer dioen, baina ni guztiak ingo nezik uste dute horretakoak izan direla sartxe bai lehenago ziamoga eman dutenak. Guazen errepikapen horrekin. Branka lehentxo zertxe bai lehenago sartu dute, eta ontzia gurutzatzea ere San Pedrotarrak lortu dute, hutsaren hurrengoaren balioa duela, baina hortxe, katiatuak geratu direnez, hori ordaintzen den akatsa, eta arraularien moralean gainera eragin handi xamarra izaten duena. Pena. San Pedro, 10-26, Ibaikak 10-29, eta Mutrikuk 11-16. Horretik sartu dira, lehentziabogan ikusi dugun moduan, baina katiatuak geratze horretan errepikapenean zeinen ondo ikusi ahal izan dugun, Dixeleko lagunak zur eta adi izan bai ditugu, eta, garesti ordaindu dute
eta momentu honetan galtzen duten aldea, Ziabogan zeramaten aurretik zeramaten aldea, bagian bikoiztea lortu dute Ibaikakoak momentuan. 10:26 izan baita San Pedrokoek ontzia gurutzatzekoan markatu duten denbora, 3 segundo gehiago behar izan dituzte Ibaikakoak, katiatuak geratu, San Pedrokoak katiatuak geratu baino lehen, jakina, eta Mutrikukoak markatu duten denbora 11 minutu eta 16 segundo. Lehen luzean aldea labur xamarra baldin bazen ere Mutrikuarrek galtzen zutena, bigarren luze hau benetan luze egin zaie, eta baita galdu duten aldea ere. Hirugarren luzea, beti esan ohi dugunez, luzerik gogorrenari ekin diote, eta ikusi beharko dugu, hor zeramaten aldea garbia, hortxe, ontzia gurutzatzea oso estu, eta horren estu izan da, katiatuak ere geratu direla. Pena, baina seguru nago ez dutela etxiko ez San Pedrotarrek, eta aleginak eta bi egingo dituzte hirugarren Ziaboga iristerako, azken Ziabogara iristerako, balde hori errekuperatu ahal izateko, horretik eta gehiago kontuan izan da, lehen ere aurretik zeudela. Mutrikuarrak bere aleginean ere hortxe ikusten ditugu, 40 segundo galtzen bazituzten bigarren Ziaboga honetan, goazen ikustea. Hemendik aurrera ere nola moldatzen diren. Aurretik joateak ere eragin handia izaten du, eta Ibaikakoak bere buru aurretik ikusteak, auspotuko ditu San Pedrotarrak joaldi egiten dutenean, eta zertxo bat gerturatzea lortzen dutenean, erantzun ahal izateko. 14 minutu eta erdi bete dira, estropadia zera eman zaionetik. Larrutik ordaintzen ari dira San Pedrotarrak, bigarren Ziaboga horretan katiatuak geratu izanak. Orduraino lan oso txukun egiten ari baiziren. Horrein ere lan txukun egiten ari dira, baina garesti ordaintzen ari dira. Izandako arazoa. Ibaika San Pedro eta Ibaikako Madalena ontzia ikusten ari gara, nik esan nuke horretakoak momentuan ontzi bateko aldea gutxienez, agian zatxo bat gehiago, kentzen dietela alboko kaletik dijoazen San Pedrokoei. Minutu eta erdi, 16 minutuak beteko dituztela esango nuke hirugarren Ziaboga hau egiterako. Ibaikako aurrelariak armotxa hartu. Hortxe. Ja. 16 minutu, agian asmatu dugu, orain honetan. Behintzat denborarekin, San Pedro, erekia, orain, ondo libratu dute. 10 segundo gehiago behar izan dituztela esango nuke San Pedrokoak 3. Batean ematen genituen erreferentzia kontuan izan da, 3 ontziko aldea kentzen diete Ibaikakoak, horretako Ibaikakoak. San Pedrotarrei. Horrein ikusi behar, azken luze honetan nola moldatzen diren, eta etekin ateratzen dioten bere ontziari.
Naizea, ez dakit zertxo bait gora ez ari eta den egiten. Bueno, hori izaten da ohikoena, ara, errepikatuta, ez, barkatu, mutrikukoen ziaboga hor ikusi dugu, eta, bai, gero talde gehiago galtzen. Berehala, jakingo ditugu, baliagarriak diren denborak. Egi esan, alde handi xamarra galdu dute, mutrikuarrak. Hirugarren ziabogaren denborak hauexe. Ibaikak 15:08. San Pedro 16:07. Eta Mutriku 17:04. Bueno, aipatu dugu 10 bat segunduko aldea, eta, bueno, epaiek emandako denboraren arabera 9 segundo kendu dizkiete Ibaikakoek San Pedrokoei, eta desente atzeratuago, lehen 40 segundo galtzean zituzten. Ikusten duzue alde hori desente zabaldu dela, 2 minutu eta 5 segundo inguruko aldeak kendu diete Ibaikakoek Mutrikuko onzikoei aldea handi xamarra, baina hor jarraitu behar, eta ekinaren ekinez, seguru nago mutrikuarrak lortuko dutela. Alde horiek laburtzea, eta denboraldi txukun bat, nahiz eta beti diren txukunak, eta pozik egoteko modukoak aurrera eraman izatea. Horretakoak, Ibaikakoak ditugu estropada buru, 15 minutu eta 58 segunduko denbora behar izan dute lehen hirugarren ziaboga hori lehen postuan betetzeko, 9 segundo gehiago San Pedrotarrak, gogoratu, bigarren ziabogan aurretik zijoazela, katiatuak geratu direla, eta denbora desente galdu dutela. Baina, hoiek, arraunean gertatzen direnez, hemen balio duena zera da, amaierako denbora, eta horretan, aleginak eta bi egiten ari dira errenderiakoak. Txandako irabazleak gutxienez izatea helburu, eta seguru nago, ligari aurre egiteko erreferentzi bezala baliagarria izango dela, estropada horrela amaitzen baldin bada, jokatu beharreko, igaro beharreko 5.500 eta 56 metro horiek igaro ondoren, txandako irabazleak izatea. Mutrikun lehiatutako estropadan, San Pedro 13. postuan geratu zen, Oriogandik minutu eta 12, eta Ibaika 15. Oriogandik minutu 26. 24 segundo kendu zizkieten orduan. Mutrikun orain dela egun batzuk jokatutako estropada horretan San Pedrotarrak Ibaikakoei, baina gaurkoan itxura guztien arabera Ibaikakoak estropadako txandako irabazleak izango dira. Eta berriro ere diot, aurretik dugun liga horrei hasiera moral pixka batekin eta gogotsu heldu ahal izateko seguru nago oso baliagarria izango dela. Hogeita bat minutu bete dira, estropadari hasiera eman zaionetik. Erritmoa zertxo bait bizitzen ikusten ditugu orain Ibaikakoak, 39 paladako erritmoa Madalen ontzikoak. Aleginak eta bi egin dituzte San Pedrotarrak hirugarren luze horretan, baina iruditzen zait garesti ordaintzen ari direla momentuan lehen eginiko esfortzua eta lehen galtzen zituzten 9 segundo horiek desente zabaldu direla. Guazen ikustea denbora hori, baleko referentzia markatuko duena, ja! Ibaikak amaitu ditu bere lanak, horretakoak, Madalen ontzikoak, zorte txarra ere izan duten San Pedrotarrak oraindik ere metro batzuk falta dituzte, azken 3 paladak, ja! San Pedrok ere amaitu ditu bere lanak eta oraindik denbora pixka bat falta zaie,
mutrikukoei, hauek, bere lanean murgilduta, erritmo baju xamarrean, 35 paladako erritmoan datoz. Baina hauentzako erronka eta marka bada, ontzi aurreratu izatea. Eta hori dela, eta nik uste dut gu guztion txaloak ere, eta biba eta marruak merezi dituztela. Bueno, orain zertxo baitiko zen hasi dira ritmoa, azken metro hauetan, helmuga gertu izateak beti auspotzen ditu kirolariak. Hogeita mesortzi palada eta erdi, 4 palada igo dituzte. Azken txampa honetarako, hori da, hemen elkartutako entxaloak jasotzen ari dira, ja, amaitu dituzte hauek ere bere lanak. Minutu eta erdi gehiago behar izan dute lanak amaitu ahal izateko. Baina, denbora jasotzen ditugun, bigarren txandari ekin baino lehen. Ibaikak, 21-19. San Pedro, 21-54. Eta Mutriku, 23-07. Amabitarria galdea, bigarren txandari hasiera nagusaio, eta kalia gabexeria. Hortxe, Ibaikakoen mugaratzea, txandako irabazleak. 21 minutu eta 39 segunduko denbora markatu dutelarik. Eta laugarren kaletik, Zarautz. Bigarren postuan San Pedro, 21 minutu eta 54 segunduko denborarekin. Eta hirugarren postuan 23 minutu eta 7 segunduko denbora markatu dutelarik Mutrikuko taldekoak. Hortxe dituzue pantailan denborak, aipatu dizugu bezala, 21-19-76 Ibaikak, 21-54 San Pedrok, eta 23-7 Mutrikuk markatu duen denbora. Ziabogan 9 segundo kentzen zizkieten San Pedro tarrei Ibaikakoak, eta amaieran, 15 segundurainoko aldea iaia lortu dutela esan dezakegu. Bueno, eten txiki bat izango dugu berehala. Gogoratu, Lapurdi, San Juan, Zumaia eta Zarautz izango ditugula hurrengo txandan, eta hemen errepikapen txiki bat ikusten ari zarete, txanda hontan gertatu denaren inguruan gogotxoekin diote eta parekotasun handiarekin bete dute lehendabiziko luzea, sendo, baita ekin ere, eta borroka itxi eta estu horretan, San Pedro tarrak izan dira lehen luzean aurretik Ziaboga puntu horretara iristea lortu dutenak, alde laburra, baina zalantzarik gabekoa. Bere lanean erabat murgilduta, sendo, konzentratuak ikusi ditugu. Guztiak, hortxe, San Pedro, Ibaika, hemen, ez du xamar, bai bata eta bai besteak, metro bakarra ez zuten oparitu nahi, baina San Pedro tarrak zertxo baita aurretik, bigarren luzea, luze borrokatu lehiatua, eta San Pedro tarrak pixkana, branka sartzen joan dira, eta prestatu dira baita, Ziaboga ogorretarako lehendabiziko postuan iritsita, baina ez du xamar, eta berehala ikusiko dugun moduan, hortxe katiatuak geratu dira, 2 segundu atzatik iritsi badira ere Ibaikakoak, aurkaria katiatuta geratu dela ikusita, hortxe ikusten duzuen, nola buiako banderarekin eta makilarekin katiatuak geratu diren, Ibaikakoak jakina hanka egin dute,
Eta ikusita gainera gertueneko aurkaria hortxe zinean zebilela, horrek ere uspotu egiten ditu. Arraunlariak, lehendabiziko postu hori burua lortu nahiean zirenak eta bi jo dituzte San Pedro tarrak, baina Ziaboga iristerako aldea zabal samarra, 9 segundu. Alegin erabatekoak egin ondoren, San Pedro tarrak Ibaikakoekiko galtzen zituztenak, hortxe ikusten dugu. Denbora pixka bat gehiagorekin aurrekalaria ikusi dugu, nola prestatu den, baina zalantzarik gabe aldea kentzen zieten. Eta nik uste dut hirugarren luze horretan agian konzentrazioa eta burua pixka bat galdu ondoren, uztu egin direla San Pedro tarrak. Nere iritzia da, eta nik egiten dutena hausnarketa, ez daitezela gurekin azarretu, eta Ibaikakoak lortu dute alde hori zabaltzea, eta amaieran 15 segunduko aldearekin, lehen txandako irabazleak izatea 21 minutu 39 segundo, berehala jarraituko dugu bigarren txandarekin, Lapurdi, San Juan, Zumaia eta Zarautz. Bueno, hemen jarraitzen dugu, oraingoan ez gara jokos kanpo geratuko. Bueno, hortxe ditugu Lapurdi, Pasai Don Ibanez, Zumaia eta Zarautz. Iraputen. Hortxe. Eskoltipulazioa, bandera txuria. Itxasua, plato, bandera txuria. Ja, hortxe hasi zaigu. Leia, bigarren txanda. Kasarria Lapurdiko patroi Ander Egaña, San Juaneko Lema Iker dela Linde. Beste talde batzuetan ere ikusi dugun patroia Zumaian eta Zarautzen. Gaizka Armendia historikoa. Bigarrenetikan San Juan, Prestatzaile Itakurreko Zumaia, gizona, hain zuzen ere. Zarautz. Eta gure laguna ere. Tipo benetan, jatorra eta laguntzeko eta arraunaren inguruan izena eta ospea duen familikoa. Hitz egiten ari ginela, 20 segunduak igaro direlaren berri ez dizugu adierazi, baina jarraitzen dutenez argi dago 20 segunduak eta minutoa ia igaro direla. Marea igotzen, eta gero eta indar gehiago hartzen joango da, haizea ere ohikoa zera izaten da, eguerdi ingurura iristen goazen neurrian, zertxo bait gora egitea, baina gaurko egoerak eta ikusita ez dirudi.
eragin gehiegi izango duenik. Gogoratu lehengo txandan Ibaikak markatu duela denborarik onena. Ziabogan denbora berdina eman diete San Pedro eta Ibaikari 5 minutu eta 11 segundu. Gauzak normal joan da txanda honetako ontziak denbora hori hobetu beharko lukete. Baina argi dagoena zera da, normaltasun horren inguruan gauzak oso parekatuak doazela ikusten ari garen lehen luze honetan. Txanda honetan lanean ditugun ontzien artean, erreferentzia bezala hartu behar dugun Mutrikuko estropada horretan, San Juan izan zen, hobe sailkatzea lortu zuen taldea 6. postuan sailkatu baiziren, eta ondoren Zumaia 10. postuan eta Zarautz 11. postuan sailkatu ziren, eta Lapurtarrak 14. postuan. 2 minutu igaro dira, eta lehengo txandan markatu duten denbora ikusita, hortxe, lan erdien inguru horretan txanda honetan ari diren lau ontziak. Aprobetxatuko dugu, tartetxo hau gogoratzeko, urrengo txandan Orio lehenkanetik Getaria, 2. Kaiarriba Donostiarra, 3. eta Hondarribia izango ditugula 4. Ondorioz, azken 16 urteetan, Gipuzkoako txapelketean lehen da bizi 2. eta 3. postuetan sailkatu diren 3 ontzi. Eta Getariarrak herrian eta ospakizunak 50 urte bete direla kontuan izan da dauden urte honetan, zergatik ez, esusteko ematen ahaleginduko dira, beste estropada guztietan ahalegintzen diren modu berean. Eta begiratzen ari naiz, gainatik bada ere, baina nire paperen kontutxoen arabera, Getariak ez du lortu Gipuzkoako txapeldun izatea. 50. urte hau betetzen den urtean elitzak etxarra izango, bere historian bere izena ezarri alizatea 55. Gipuzkoako gizonezkoen txapelketa honetan. Kontu horiek hortxe geratu behar dute. Hemen balio duena zera baita, traineru handi joazen arraunlari eta patroiek egiten ari direna. 4 minutu igaro dira, eta agian San Juandarrak, baina arrokeririk gabe, iruditzen zait lehen luze honetan aldeak ez direla ez, inondik inora zabalegiak izango. Bai, dronak eskaintzen digun imaginaren arabera hemen alde zabalegirik ez izango ez. Eta segundo bakarra ezin izango da oparitu. Ea. Zarauztarrak isilik, kanpoko kale horretatik, baina lehen da bizikoak izatea lortu dute, parekotasun handia San Juan eta Zumaiaren artean ere. Esan dezakegu eta zertzu baita atzerago ikusi dugu, baita garbi xamar, lehen kaletik joazen Lapurtarrak izan ditugula 4. postu horretan. Denborak aldeak berehala eskainiko dizkizuegu, baina Zarautz lehen da biziko postuan eta Lapurdi 4. San Juan, Zumaia eta San Juan, La Roxa eta Gorri eta La Roxak 2. eta 3. postu horietarako lehian, baina gauzak ez du 3 lehen da biziko postu horietan behintzat. Lehendabiziko Ziagobaren denborak Lapurdi 5-0-0. San Juan 4-11. Zumaia... hor dituzu denborak. Zarautzek 4-47 denbora markatu du. 4-50 2. postua San Juandarrak, segundotxo bat gehiago Zumaiarrak 4-52,
eta lapurtarrak laugarren postuan 5 minutuko denbora markatuta, eta esan behar, lehengo txandako bi lehen denbora honenak, 5:11ko denbora, 11 segundotan hobetzea lortu dutela azken postuan ziaboga eman duten lapurtarrek. 4:47, 4 segundo gehiago behar izan dituzte sanjuandarrek, 5 segundo gehiago behar izan dituzte zumaiarrek, eta Lapurdik 13 segundo gehiago behar izan ditu lehen luzea bete alizateko, baina guztiak hobetu dituzte. Lehen txandan San Pedro eta Ibaikak markatutako 5 minutu eta 11 segundoak. Bigarren luzean murgilduta, 7 minutu azera eman zaionetik, eta itsasoaren egoerari ondo heltzen ari zaiote, normala denez, gaurkoan ez baitago eragozpenik. Haizea ere momentu batean txanda asteaz zegoela iruditu zaigu, zertxo baita arrotzen edo ari ote zen, baina berriro ere eta nabaritzen dugun eguzki eta berotxoa markatzen digunaren arabera ez dirudi haizeak gora egin duenik. Errepidetik, Zarautzetik gertuen ari den ontzia, etxeko enbata, estropada buruan, Aizka Garmendiaren aginduetara patroinanetan doan zarauztarrak bere aginduetara daraman ontziak markatu du lehen luzean denborarik onena. Hortxe ikusten duzue, makur-bakur, eskarmentuko patroia, ez dugu esango gu bezala, gainera hor ere alde desentea dago, baina zarra, eskarmentukoa, eta egia da gainera, asko dakien patroia, zalantzari gabe, eta ilusio eta gogo handiarekin urtero lanean ikusten dugun patroia. Lau arrankare horretatik bai, eta nik esan nuke eusten ari zaiotela zarauztarrak. Gutxienez, ziabogan zeramaten aldeari. Bai, ikusten duzu hor, dronak eskaintzen digun ikuspuntu horretatik, aldea badagoela, bata eta besteen artean, eta zarauztarrak oso ondo moldatzen ari direla, bere etxetik oso horren gertu ari diren momentu honetan. Lehen posturako borroka, San Juan Zarautz eta San Juanen artean dagoela esango nuke. Zumaiarrak ezin baztertu, baina zertxo baita atzerago doazela ikusten ari gara. Bigarren ziabogaratik gertu, 9 minutu eta erdi bete bai dira estropadari azera mantzaionetik, gogoratu lehengo txandak ontziak, baina bere denborak hobetu direla jada. Lehendabiziko luze horretan, 10:36ko denbora izan da San Pedroko markatu duen denbora, eta oraindik ere 10 minutu igaro ez direla kontuan izan ikusten dut denbora hori hobetu egingo dutela txanda hontana datozen ontziak. Enbatakoak lehendabiziko postu horretan sendo. San Juanek alde pixka bat ere kentzen dio Zumaiari, hortxe ja 10:16 guk hartutako denbora, ja 10:22 San Juanek, ja Zumaiak 10:26, eta oraindik ere metrotxo batzuk falta dituzte lapurtarrek. Lehen kaletik ari diren lapurtarrak, hortxe, arron motxa sartu, metro bakarra pariteko ja, 10:43. Oiek guk hartutako denborak, Eta bere ala eskainiko dizugu epaileek markatutakoak, baina nik uste dut taldeak segundo bat gora, segundo bat bera, nahiko argiak eta zalantzarik gabekoak direla, eta Zarautzek lehen luzean zeramanatea zabaltzea lortu duela.
San Juan, 10-21, Zumaia, 10-26, eta Lapurdi, 10-23. Bueno, ba, aldeak, zabaltzea lortu dute, baina San Juandarrek hortxe usten ari zailete, ikusi dugu Ziaboga puntu horretan, aldeak ez duela ia aldaketarik izan bion artean, San Juandarrak Zarauztarrekiko 5 segundo galtzen dituztela, eta Zumaiarrak bai zertxo baita atzerago geratu direla, hortxe dituzue denborak. Zarauzek 10-16, bigarren postuan San Juandarrak, 5 segunduko aldea 10-21. Zumaiak 10-26, 10 segundo gehiago behar izan dituzte Zumaiarrak, bigarren Ziaboga lan erdi horiek bete ahal izateko, eta 10-23ko denborarekin, Lapurtarrak lehen kaletik ari diren iparraldekoak. Hirugarren luzean murgilduta, arraunlarien eta guztion pozerako eta zorionerako ez da arazorik izan lehengo txandan gertatu bezala bigarren Ziaboga horretan, eta ikusi behar, hirugarren luze gogor eta erabaki honetan aldeak areagotzea edo laburtzea lortzen dituzten Zarauztarrekiko beroien atzetik dijoazen ontziak. Orain ere, lehen gertatu bezala, lortu dituzte Lapurtarrek ez beste, lehengo txandako denborarik onenak hobetzea, 10-26 segunduko denbora izan bai da San Pedroko markatu duena katiatuak geratu baino lehen, eta bai Zarautz, bai Pasai Donibane eta baita Zumaiak ere lortu du denbora hori hobetzea gutxienez, 10 segundotan. Eta zaindu beharreko denbora, zera izan da, Ibaikak hirugarren Ziaboga horretan markatutako 15 minututa 58 segundoak, berak izan dira, 16 segundotik gestea, 16 minututik gestea lortu duten bakarrak. Hortxe ikusten duzu ia ontzi barrutik, goazelaren itxura hori, eta imaginoiek ikusita enbatakoen lana, Gaizka Garmendia Leman, orain bai, txentxe, zutik, ara, hor Gaizkaren herriko Zarautzeko hondartza ere ikusi duzue. Minutu dira eta 30 segundu. Minutu terdiren bueltan, hortxe, izan beharko lirakete txanda hontan ari diren lehen ontziak Ziaboga puntu horretan. Nik esan nuke gutxienez alde horrei eustea lortzen ari direla Zarauztarrak, batakoak, zeramaten alde horrei alegia, gogoratu, 5 segundoko zizkietela San Juandarrei, ikustea ze denborak markatzen dituzten, hirugarren azken Ziaboga honetan, bigarren txandan ari diren ontziak. Hortxe, Ziabogan sartzea, bai, oso ondo, Arraun motxa sartu, joan egintzaio pixka bat agian, 15-28, hortxe. San Juandarrak, hauek ere, bai. Ia 10 segundu, gehiago behar izan dituzte, 42-43. Zumaiak hauek ere zertxo bait, haizeak ere, iruditzen zait bultza egiten dituela zertxo bait traineruak, eta hori ere izan diteke zertxo bait zabaltzearen arrazoia. Baina, hemen hortxe ikusten ditugu Lapurtarrak.
agian ez duen eman dutenak berak izan dira 16-11 inguruko denbora markatuta. Lehen kaletik dijoazen Zarauzarrak lehendabiziko postuan, San Juan bigarrenean, Zumaia hirugarrenean, laugarrenean Lapurtarrak, eta oso estropada txukuna egiten ari dira, enbatakoak. Lehen makurrago eta ikusi dugu Gorka. Ui, barkatu gaizka. Hiruaren xaboko denborak hauxe. Lapurdik 16-0 San Juan 15-26. Zumaia 15-54 eta Zarautz 15-28. Bueno, Zarautzek markatu du aipatu dugun moduan 15-28ko denbora, desento betu Ibaikak lehengo txandan markatutako 15-48 horiek, San Juan bigarren postuan, eta San Juan darrak 8 segundo gehiago behar izan dituzte, aipatutako Zarauztarrek, baino Zumaia ikusi dugu hirugarren postuan 15-54ko denbora markatu dutelarik, eta, bueno, laugarren postuan 16-9ko denborarekin Lapurtarrak, eta hauek izan dira Ibaika eta San Pedroren denborak hobetzea lortu ez duten bakarrak. Baina aldea zertxo bai laburtzea lortu dutela esango nuke San Juan darrak, hirugarren luze horretan, eta hori ikusi ondoren, aleginak eta bi egingo dituzte, alde hori oraindik eta gehiago laburtu, edo ahal izan ezkero, enbatakoei aurre hartu ahal izateko. Azken laugarren luzean ikusten ditugu lauontziak, orain arteko denborarik onenak markatu dituzte lehen da biziko 3 postuetan dijoazen taldeak, alegia Zarautz, Pasaidon-Ibane eta Zumaia. Ziabogan Zumaiak 16 segundo galtzen zituen Zarautzekiko, San Juan darrak 8 segundo galtzen zituzten, eta Joseba Fernandezek prestaturikoek aleginak eta bi egingo dituzte txanda irabazi ahal izateko. Eta gurrean datoz, Berriro ikusiko dugu, ze paladako buruan datozen. 39 berrogei palada inguruan, Gogotsu zalantzarik gabe, eta hala behar du izan, eta hala beharko du Zarauztarren gandik gehiago hurbildu eta ahal izan ezkeo aurre hartu ahal izateko. Bata laugarren kaletik, bestea San Juan darrak bigarren kaletik, gogoratu kaleak errespetatu behar dituztela txanda guztietan ari diren taldeak, eta urduritasuneko minutuak momentu honetan lehia badagoela dirudi. Eta hortan ahal egintzen ari dira buru belarri, bai San Juan darrak aldea laburtu ahal izateko, eta baita Zarauztarrak ere enbatakoak aldea gutxienez eutxi ahal izateko. Joalditxo batzuk ikusi dizkiegu San Juan darrei, orain azken metroetan azken txampan sartu, baino lehenago erritmoa mantendu besterik ez dut egin, 37 parada erdian oraindik ere Zarauztarrak. Orain bai Gorka barkatu, gaizka, erabat makurtuta. Orain bai, arraukera motxtu eta 42 palada hartu dizkiegu enbatakoei. San Juan darrak aldea laburtu nahiean, baina iruditzen zait sendo mantentzen ari direla lehen postua. Hortxe datozen Zarauztarrak, aldeagian zertxo bait laburtzea lortu dute, baina hortxe ja. Eta ja San Juan. Bueno, zalantzarik gabeko hau ere.
eta aldea laburtze lortu dute bigarren luzearekiko eta hirugarren luzearekiko ere nik baietz esango nuke. Ostez, Zumaiak hotel moduen hauek ere amaitu dituzte bere lanak. Eta ondoren lapurtarrak ikusiko ditugu, 25 segundo galtzen zituzten hirugarren ziaboga eman duten momentuan. Eta oraindik ere pixka bat falta dute Gorka Sarriaren agindutara datozen lapurtarrak. Hortxe azken paladak. Hauek ere amaitu dituzte. 21 minutu eta 53 segundo. Bueno zalantzarik gabeko emaitzak. Orain zalantza zera da. Zenbat segunduko aldea kendu dion batak besteari. Lehendabiziko postua Zarauztarrek, orain arteko denborarik onena baita markatu ere. Eta San Juandarrak atzetik aurrerako estropada eginez, lortu dute lan erdietan galtzen zuten alde hori zertxo bai laburtzea. Baina zehaztasunez berehala eskiniko dizkizuegu erreferentzio horiek. Oraindik ere auspoa bete-beteta. Zarautz, 20:57. San Juan, 20:18. Zumaia, 21:16. Eta Lapurdi, 21:11. Bueno, aldeak benetan laburrak. Ze Zarautzek 20:57, 28ko denbora markatu du, eta bigarren postuan segundu bateko aldea besterik izan ez dela 20:58, 89ko denborarekin bigarren postua San Juandarrek aipatu bezala atzetik aurrerako estropada nabarmena egin dute, hirugarren ziabogan 8 segundo galtzen baitzituzten. Gure kontuak eta pape apuntatutako asetza baldin bada, eta alde hori desente laburtzea lortu dute. Hirugarren postuan Zumaia sailkatu da 21:16ko denborarekin, alegia 18 segundo gehiago behar izan dituzte. 19 segundo gehiago behar izan dituzte Zumaiarrek baino, eta Lapurdikoak izan dira laugarren postuan sailkatu direnak, 21:51ko denbora markatuz lanak amaitu dituztenak, 52-53 segundo gehiago behar izan dituztelarik Zarauztarrek baino. Garaipen polita lortu duten batakoak gustora egoteko modukoak eutsi bai diote San Juandarrek eginiko azken eraso aldiari. Hortxe, ikusten ari gara txandaren laburpena errepikatuta. Hasiera batean hortxe San Juandarrak lortu dute lehen luze horretan estropada buruaz jabetzea, branka sartu dute, baina ziaboga iristeako Zarauztarrak lortu dute aurretik sartzea, eta arazorik gabe ziaboga eman ondoren bigarren luzeari heldu, eta alde hori eutsi eta zertxo bait nabarmentzea bere aurkariekiko. Bigarren ziabogan ere aldeak kontuan izateko modukoak, 5 eta 10 segundo. Bere lanean murgilduta, konzentraziorik galdu gabe Gaizka Garmendiaren aginduetara ari ziren enbatakoak. San Juandarrak hor txeldu diote helburu aldeak laburtzearen helburu horri, eta ekinaren ekinez borrokan jarraitu dute hirugarren ziaboga
eman da. Zumaiarrak zertxo bat atzerako geratu dira. Eta azken luze sendo eta gustora egoteko moduko batean lortu dute aldea asko laburtzea eta ez du hartu dituztela esan dezakegu azken luze horretan. San Juandarrak Zarauztarrak garaipena lortu duten Zarauztarrak eta berak markatu dute orain arteko denborarik onena 27, 28ko denborarekin hortxe. Enbatakoen azken palada helmugaratzea. Eta San Juandarrak hortxe uberan erabat sartuta. Bueno, presta gaitezen 3. azken txanda honetarako eta errespeta guztiarekin, baina esango nuke Gipuzkoako 56. garren txapelduna txanda honetatik irtengo dela. Lehen eman dizugu datoa, Orio, Kaiarriba, Hondarribia eta Getaria izango ditugula azken 15-16 urtetan, lehendabiziko 3 postuetan beti zenkatuta ikusi ditugun 3 ontzi, horretaz gain, etxean eta oso denboraldi politak joan etorri egiten ari diren getariarrak. Berehala, helduko diogu berri. Bueno, trakotxo hartu eta presta gaitezen 3. txanda honetarako. Lehen kaletik Orio, Gorkaran berri, ez ezaguna iaia. Leman, patroilanetan, Getarian, Unaxo Izagirre, 2. kaletik Donostiarran, Ekaitz Diaz eta Hondarribian, beste ez ezaguna, Joseba Munarriz, nor baino nor, gure kronoak ere prestatuko ditugu, bazpare, gure referentzi horiek eskaini ahal izateko. Bandera txuria hortxe, lehorrean, baita uretan ere, eta gorria, hortxe, jetxi dute bandera gorria, lanean, Orio, Getaria, Donostiarra eta Hondarribia. Azken urtetako dominatzaileak Gipuzkoako txapelketa honetan, eta gaur aleginduko dira 56. garren hau ere etxera eramaten. 20 segundoako oraintxe bete dira, estropada gera ezina dugu, normala denez. Eta maila honetako ontziak izan da oraindik eta gehiago, parekotasun handia. Eta ikusi behar, lehen txampa honen ondoren nork lortzen duen, pronostikoak betetzen diren, ala ez? Nork lortzen duen branka sartzea eta estropadaren buru izatea. Ezkerrak gure tramankulutxoak prestatu ditugula telebistaz ikusi ahal izateko eguzkiak goitik jota ere. Eta
bueno, baieztatu besterik ez da. Aipatu dugun parekotasun handi hori. Zer ikusi nahi dut, zer lehen luzean Zarautzeko estropada polita egin du, isil-isilik, baina lortu du estropada buruaz jabetzea, eta agian baldintza politak izan ditezkela, behintzat txarrenak ez direla, erakutziz, normalean horren ona izaten ez den kale horretan, laugarren kale horretan. Dronak eskaintzen digunaren arabera, ez duke nahiko, inor gurekin azarretze, baina agian Orio eta Hondarribia izan ditezke lehen eta laugarren kaleak estropada buruan doazenak. Bueno, Ziaboga iristerako argituko zaizkigu zalantza horiek, 2 minutu igaro dira estropadari hasiera eman zaionetik. Gogoratu, Zarautzek markatu duela lehen Ziaboga puntu horretan, Argendiaren mutilek 4:47 denborarekin orain arteko referentzirik onena. Hor momentu bat ez ikusi dugun horren arabera, Oriotarrak bai, izan ditezke aurretik doazenak, baina ez fiatu, berak ere badakigu ez direla ez fidatuko. Hortxe, ikusten ari gara Gorka Aranbarriren agindutara dijoan ontzi sendoa. Gogoratu lehengo denboraldian dominatzaile Jaun eta Jabe izan genitula, eta orokorrean lantxukun egin dute zuzendaritzakoek eta baita prestatzaileak ere, eta taldea behintzat ahulagoa ez dela izango. Behintzat paperak eta erreferentziak eskaintzen dutenaren arabera aurtengo denboraldian uretan ikusiko duguna. Hogeita 18 paladako erritmoan. Oriotarrak. Hortxe ontzia lerrokatzen, prestatzen. Ziaboga horretara nahi duen enfilazioarekin ekiteko, maniobrari ekiteko Gorka Aranbarri ikusi dugu, horrune batez nola ontzia beste norabide txo batekin lerrokatu duen. Zorgarria ikusten ari garena, referentzi horiek eta arraunean nola ari diren, nola datozen, nola goazen ikusi ahal izateko. Ega 4:47 Zarautzeko markatutako denbora, goazen ikustea, ez dira denbora horretatik urrutiegi izango, Aldeak markatzekotan hortik aurrerakoak beharko dute izan. Eta bueno, ikusten dugu bai, Oriotarrak aurretik doazela. Erne, ja, Orio. 41 eta, ase borroka. Ase, ja. Bigarren postua Getariak, agian Donostiarra ere hortxe eta Hondarribia zertxo baita atzerago. Baina aldeak bigarren, hirugarren eta laugarrenaren artean oso laburrak izan dira. Oriotarrak bai, lortu dute lehendabiziko luze honetan ja berea esartzea. Etxengo dugu, epaileak, denborak eskaini arte. Baina nik uste dut ez dago lainolako zalantzarik. Oriotarrak lehen luze honetatik berea esartzen hasi direla. Zartzen Hondarribikoak ikusi ditugu agian laugarren postuan, baina ohikoa izaten den moduan ondo moldatu dira. Ziabogan. Orio 4:38, Getaia 4:44, Donostiarra 4:44, Hondarribia 4:45. Bueno, aldeak benetan laburrak aipatu dugu, gehien bat bigarren, hirugarren eta laugarren postu horietarako.
Hori bai, horiok bere aginte makila atera, lau 38ko denborarekin lortu du gaurko denborarik onena, bigarren eta hirugarren postuan berdinduta Getaria, Kaiarriba eta Getaria lau 44ko denborarekin, eta segundotxo bat gehiago behar izan dute Hondarribiakoak, Getaria eta Kaiarribak, baina aldeak nik uste dut kontuan izateko modukoak izan direla, 7 segundu lehen luzean Getaria eta Kaiarribari 8 izan dira horiok Hondarribiari kendu dizkionak, 7 luze bentzat. Eta hase borroka bigarren, hirugarren eta laugarren postuetarako, hasiera batean behintzat, horiotarrak erakutsi baitute ontziaren branka, eta alde hori kentzea olako ontzi sendo bateri, ez da batere, eta eskarmentuko bateri, ez da batere erresa izaten, naiz eta leginak eta bi egingo dituzten seguru nago, atzetik joa zen 3 ontziak. Etxeko taldea ikusten ari zarete hor. Naxe Izagirre, hau ere, etxeko patroiaren agindutara. Eta hemen lehengo denboraldiko, eta itxura guztien arabera, aurtengo denboraldiko ere 8 nagusiak. Horiz jantzita doazen horiotarrak. Donostiarrak lan ikaragarri polita egin du azken urteetako Gipuzkoako txapelketetan, eta gaur ere seguru nago hori errepikatzeko ahaleginak eta bi egingo dituztela. Bi 2017tik jokatutako 9 Gipuzkoako txapelketetan, guztietan lehen da biziko 3etan sartu baita. 5 alditan izan dira bigarren eta beste 4 hirugarren. Horrek ere zerbait esan nahi du, baina horiek guretzako erreferentzi eta hemerotekarako datoak dira. Hemen balio duena zera da, hemendik aurrera lortu, markatu dezaketena. Hondarribiak segundotxo bat gehiago galtze zuen Getaria eta Kaiarribak baino, Donostiarrak baino, hori horekiko, baina ikusi behar bigarren luze honetan ze mugimendu sortzen diren. Hori lehen da biziko postuan datorrela nahiko argi ikusten da, bigarren postuan nik esango nuke Donostiarra datorrela. Eta hirugarren, laugarren postu horietarako, agian Getaria izan diteke bai. Hirugarren, Hondarribia laugarren. Bueno, guk daukagun erreferentzia ez da xuxena, eta aldeak horren laburrak izan da, ez da horren erresa. Hori zehaztu alizatea. Baina Donostiarra entarako bigarren luzea egiten ari da, Danak ematen. Eta horiotarrek lehen da biziko postu horrei eutxi izateko hauek ere ezin izango dute, lo hartu. Hortxe. Horio. Ontzia. Ja, hortxe gurutzatu. Ja, Getaria. 4 bat segundu gehiago Donostiarrak. 6 bat segundu gehiago behar izan dituzte Getariarrak, horiotarrek baino, eta Hondarribiak aipatu bezala, segundotxo batzuk gehiago galdu dituzte 4. postuan iritsita bigarren ziaboga puntu honetara. Alde laburra, borroka estua Donostiarra, Getaria eta Donostiarraren artean. Guazen, ea. Jasotzen ditugun denbora horiek, erreferentziak zehaztu ahal izateko. Bigarren ziaboako denborak hauexek. Horiok 10 justu. Getariak 10-0 lau.
Donostiarra 10-0-3. Hondarribia 10-0-9. Bueno, bortxe dituzue denborak, eta bai benetan aldeak ez direla ez arrotzeko moduko. Akorio 10 minutu justu behar izan ditu, bigarren postuan Kaiarriba 3 segundora, Getariak segundotxo bat gehiago behar izan du, eta Hondarribia 9 segundora. Laugarren postuan segundu bat gehiago galdu dute Oriotarrekiko Hondarribiakoak, baina Getaria eta Kaiarribak errekuperatu egin dituzte, 7 galtzen baitzituzten lehen ziaboga puntu horretan. 10 minutu, justu, Oriotarrak markatutako denbora, indarrean zegoen Zarauzko tarren denbora, 16 segundotan, hobetu dutelarik. Ea, 3. luze honetan, gauza nondik nora doazen eskarbentuko taldeak bai ditugu. Laurak, eta palada bakarra, galtzerik ez daukate, ikusita, 3, 4 eta 9 segundo galtzen dituztela Oriotarrekiko, lehendabiziko postuan dijoa zen iazko txapeldunekiko, eta seguru nago Iker Zabala eta patroiaren artean agindu hau guztiak esan beharrekoak eta kontuan izan beharreko guztiak izango dituztela estropada alik eta kontrolatuen eta lotuen eramana izateko. Uerkaran berri aseriz zaharra dugu eta estropada eremu inguru hauek ezin hobeto ezagutzen dituen patroia bestela ere ondo moldatzen da, baina etxetik horren gertu egon da ezustekorako ez dut uste alde askorik izan daitekenik. Ez da ere, hor ikusten ari garen Unax Eizagirre Getariarren patroiak jaso dezakena ere. Eta ikusita ze borroka estuan dauden, eta bueno, oso emaitza politak lortu ditzazketela, polita lortu dezaketela Gipuzkoako 56. txapelketa honetan, aleginak eta bi egingo dituzte, baina Donostiarrak azken urteetan bigarren postuan hainbatetan bere burua ikusi ondoren gaur ere aleginak egingo dituzte, gutxienez postu horretatik eskesteko. Arkaiziazak ere egin beharrekoak egiten ontzia lerrokatuta eta behar bezala eraman ahal izateko. 14. minutura hurbiltzen ari gara. Lehengo txandan Zarauzek 28 denborarekin lortu du orain arteko denborarik onena ezartzea. Ondorioz minutu eta erdi eskaz batean izan beharko genituzke ziagoa puntu horretan. Eta Kaiarriba berriro ere, esango nuke ekinaren ekinez lortzen ari dela gerturatzea eta zertxo bait Getariarrak atzean ustea. Hortxe lehen galetik dijoa zen Oriotarrak, 39, 40 paladako berrimoan. Gualditxoa agian. Abiadurarekin untzia sartzeko alegin horretan. Hortxe, ea. Erekitzen hasiak. Gertu, Donostiarra hortxe, Orio ja. Eta Donostiarra ere hortxe, zertxo bai zabalago eman dute. Baina hemen ez dago ez arrokeririk. Ja, Getariak ere egindu bere maniobra, baina segundu bateko aldea ez dakite gongo den bien artean. Ja, Hondarribiak ere egindu bere maniobra, ikaragarria dagoen parekotasuna Orio, Kaiarriba eta Orioren artean, hori da behintzat niri iruditu zaidana ikusi dugun horretan, pixeleko lagunak berehala errepikatuko digutela, ze ikaragarri parekatua izan da, eta metro txoren bat oparitu dute, Arkaiz Diazen agindutela dijoa zen Donostiarrak,
ez daki, espero dezagun, olako garrantzia horren erabaki horra ez izatea, agian maniobra zertxo bat zabalagoa ematea. Orio, amabos, 0-5. Getaria, amabos, 14. Donostiara, amabos, 0-8. Eta Hondarribia, amabos, 21. Bueno, amabos 0-5 denborarekin, gaurko orain arteko denborarik onena markatu dute, eta 23 segunduko hobekuntza ezarriz Zarautzek markatutako denborari. Eta ikusten dugu, bigarren postu horretan, Kaiarribak 15 denborarekin 3 segundo markatu dizkiete epaiek, nik uste dut benetan gutxiago izan dela, baina hori gutxieneko da, balio duena helmugako denbora baita. 15-14 denbora Getariak 3. postuan, eta Hondarribiak 15-21 denborarekin 4. postua. Eta Laurak lortu dute, lehengo txandan Zarautzek markatu duen 15-28 denbora hori hobetzea. Baina hemen begirik kendu gabe jarraitu beharrekoa orain zera dugu. Azken luze honetan dagoen borroka, gauzak estu ikusi bai ditugu 3. ziaboga puntu horretan, Kaiarriba, Orio eta Kaiarribaren artean, 3 segunduko aldea epaiek eman dietena. Oriotarrei, nik uste zertxo bat gutxiago izan dela, baina Oriotarrak zertxo bait aurretik, baina luzea izan diteke baten-batentzako aurretik duguna. Hiru segundo besterik ez. Orio Donostiarra eta Orioren artean. 9 segundora, 8 segundora Getaria eta 16 segundora Hondarribia. Ikuste ezagun nola ekiten dioten azken luze honei. Ez dakit Orio lehen kalera, Orio bigarren kalerako norabide hartuta, hortxe, Getariarren aurretik, gogoratu kaleak errespetatu egin behar direla, Ez dela libre kale helmugaratzea. Ezagun horako garrantzirik ez izatea, eta horren estropada polita ikusten ari garen, eta borrokatua ikusten ari garen honetan, horako ekintza erabaki horrarik ez izatea. Lanean ondo datoz, alde nahikoa badago, baina erabat bigarren kalean sartuta murgilduta datoz. Oriotarrak, oztoporik ez diote egiten, Getariarrei, eta Kaiarriba berean, ikusita beste bi kaleekiko, beste bi ontziekiko dagoen zabalera, bere kalean jarraitzen dute. Aurretik Oriotarrak, baina borroka estu horretan jarraitzen dute, Borroka estu, eta Donostiarrak, lanak ematen, orain arte ere bigarren postu horiek lortu alizateko estropada desente gogorrak izan dituzte, azken urtetan Hondarribia eta Oriorekin ere iaz, lanak ematen, 54 parada hartu dizkiet Donostiarrei, guazen, 43, bai, makazagak prestaturikoak, ez dute zertxo ere gordetzeko asmorik, eta Iker Zabalarenak ere hortxe ikusten dugu erritmoa mosten, paladak laburtzen, hauek ere 42 paladatik gora, Erne, Donostiarrak denboraldiko lehen sustekoa eman bai dezake, Orio Donostiarra, Orio Donostiarra. Nik ala ikusi dut, baina kontrako esateman ere, hartuko nuke, Getariak ere bere amaiera egin du, 6-7 segundo gehiago bere izan dituzte Getariarrak, 20-30 denborarekin, Hondarribia 4. 40ko denbora markatu dute. Haze denboraldia zera, Haze denboraldia zera.
Ba, ez dut apuntatuko oraindik, lehen da biziko postu, nik esango nuke bai, begiekin ikusitakoaren arabera, bazirudien Donostiarra aurretik sartu behar zuela, baina ara, bai, Orio aurretik. Orio aurretik, baina az estropa da, Donostiarrek ere egin dutena, josus. Bueno. Keskatua dagoenaren aurpegia antzemate zaiola zango nuke Gorka Aranbarriri. Iaz ere bigarren izan ziren, eta baita 2020, 21, 22 eta 23an Donostiarrak. Iaz Getariak lortu zuen bigarren, ez orain dela 2 urte, 24an, 24an. A ber. 22 zentesima. Donostiara, 24, 25 zentesima. Getaria, 20, 30, eta Hondarribia, 20, 20. Beraz, txapelduna, Gipuzkoako txapelduna, Orio. Bueno, antolakuntzak epaiek emandako denboren arabera aipatutako sailkapenean, Oriok lortu du Gipuzkoako txapelketa, hortxe ikusten dituzue denborak, eta Orioren 14. Gipuzkoako txapelketa. Oriok 20, 24, 22, eta bigarren postuan Kaiarriba 20, 24, 55. 33 euneneko denbora, gauza benetan ez du, parekatuak izan dira, baina nik uste ez dagoela, zalantzarik aurretik sartu direla. 3. postuan etxekoak, Getaria sailkatu da, eta Getariak 6 segundo gehiago behar izan ditu Oriok eta Kaiarribak baino, eta 4. postuan Hondarribia sailkatu da, 20, 20ko denborarekin 16 segundo gehiago behar izan dituztelarik Orio eta Donostiako Kaiarribak baino. 14. Gipuzkoako txapelketa Oriotarrek lortu dutena, oraindik ere rankinean Hondarribia aurretik dute, 15 lortu bai dituzte jokatu diren 56 joietatik. Bazorionak, Oriotarrei, behon deiela, eta agian zirudiena baina lan gehiago izan dezaketela aurtengo denboraldiko dominatzaile garbiak izateko. Irtera polita ikusi dugu, gogotsua, sendoa, espero zen modukoa, alegia, 3 ontzien artean, baina Oriok lehen luzetik lortu du estropada apurtzea, eta aurkariei lehen da biziko luzean kendu dizkien aldeak, inor gutxik, espero zituen aldeak izan direla ere, esango nuke, 7 segundo, Getaria eta Kaiarribari, segundo bat gehiago, Hondarribiari kendu diotena, lehen luze horretan. Ziabogan ikusi dugu zen horako parekotasuna, segundo batean Orioren jarraitzaileak, eta alde horrekin ekin diote bigarren luzeari. Zer gertatu? Bai Getaria eta bai Kaiarribak alde hori laburtzea lortu dutela bigarren luzea amaitzerako, eta Hondarribiak segundo bat gehiago galdu du bigarren ziagoga iritsi den une horretarako. Hortxe ikusten ari gara errepikatuta Oriotarren maniobra. 3. luze horretan, aldeak laburtzea lortu du, oraindik eta gehiago Kaiarribak, segundu 3 besterik ez Orio eta Kaiarribaren artean, 9 segundora Getaria, 16 segundora Hondarribia, baina amaieran ikusi dugu, Kaiarribak benetan ez du hartu dituela, eta 33 uste dut, eunen izan direla. Hortxe, Oriotarrak beste 14. Gipuzkoako txapelketa irabazi dutelarik, baina lan desente egin da, Inork gutxik esan dezakete, edo inork ezin du ezan, lan falta izan dutenik eta aurkariak ahaleginak eta bi egin ez dituztenik berak gainditu ahal izateko. Oriok, esan bezala berriro errepikatu. 14. aldiz lortu duela Gipuzkoako txapeldun izatea, eta emakumezkoen ikusi dugun estropadan ere, errepikatu eginda Oriotarren kasuan bezala, iazko txapelketa Donosti Arraunek lortu baitu. Hemen ja bakarrik geratzen hasia gara, baina goiz polita pasa dugu,
Hortxe, arraunak zerura, bandera ere astintzen ikusten ari gara Getarian zarauztar patroiak. Behon deiela zorionak, oriotarrei, zorionak guzti-guztioi, eta zorionak arrauzaleoi. Hemendik besterik ez, agurtzea besterik ez zaigu geratzen, denboraldia martxan dugu gaurkotik aurrera, eta Gipuzkoako Federazioaren izenean, Pixel lagunen izenean eta ni neu Manu Maritxalarren partetik, gora arrauna, gozatu arraunaz. Hurrengora arte, aio!